Nire goera zan, masterra bukatzen neola, ja masterra maierako lan egiten, eta ja horrengo urtia pentsatzen neon. Orduan ja hasi nintzen praktikak edo lan aukerak ikusten. Eta ikusita zaila zehola, nire arlua pixkat konkretua dela, da azilaneko aukera ona zela irutu zitzaiten, eta beraz horregatik erabaki nuen apuntatzea. Ni azilanetik gauko nintzen, batez ere, erakuste guela zein dian gure gabeziak edo ze puntutan aldeon mejoratu eta lan aukerak handio izateko nondik jun behar deon. Orientazio lana ona iteguela iruditzen zait. Eta gero irakaslia gozada dira eta harrera oso ona zitzo behar. Nik azilan gomendatuko nuen karrera edo masterra ikasketak amaitu duen jendeak eta esperientzia berduna eta zailtasunak dazkanak lan munduan sartzeko. Azilan bidez, aparte praktikak eskaintza dituzte eta formakuntza pila bat. Orduan nik nire egoera hori izan da udara honetan eta nik perfil horretako jendeai esango nion animatzeko.